2000 da laugarren urtean sortu zen, 9 urte goaz jotzen eta Pletora gure bigarren diska da. Tantak bezala, bat bestearen ondoa. Gure lehenengo diska Mantisa hardcore melodikoa eta punk rocka galtzen genuen, eta bigarren diska hau gehiago rock inguruan, post-rock, instrumentala. Lehenengo diska gure lehenengo 6 urtebietako rekopilatorio egokoa zen, eta 16 kanta zituen, beraz horrek ikustezan lehenengo Mantisa horren evoluzioa, eta aldaketak eduki genituen formazioan, eta Iñaki eta Inigo sartu zen, eta horra hasi zen pixka bat Mantisaren aldaketa, eta bideo hori hasi zen 2010an, lehenengo diska grabatu ondoren ja hasi ginen gure estiloa planteatzen, eta ritmo berriak eta probatzen, eta lan guzti horren emaitza izan da Pletora diska. Esan daiteke Pletora diskak Mantisaren pixkat esentzia erakusten duela, beste diskaren esentzia hori, baino ritmo mantsoagoekin eta soinu garbiago batekin. Esan gara ere bigarren diska honetan 5. taldekin sartu dugula, sintetizadoreak eta teklak garrantzi asko hartzen dutela ia kanta guztietan, eta atmosfera berri batzuk sortzen ditugula, eta pixka bat gure soinu propio hori lantzen saiatzen gara diska honekin, indar gehiagorekin. Beti izan dugu ilusio hori ez da bideoklip bat egiteko, benetazko bideoklip bat eta oso perfekzionista gara, eta beti burua geneukan hori eta zuzeneko bideoklip bat egin genuen, baina beti ilusio hori geneukan. Eta nola Inigo eta mi zine munduan lan egiten dugu, azkenean lagun asko ditugu mundu hortan horitzen direnak, eta dana hileatzen lortu dugu bideoklip bat, azkenean labur metrora jantzeko bideoklip hau egitea eta oso guztu dago. Azkenean gustatzen zaigu gure taldearen arlodanak zaintzea eta pixka bat konsekuenteak izatea letrak diseinuekin, kamisetekin, hau da, saiatzen dana gauza bat izatea eta asko zentratzea hortan, Javi laguntzen du diseinuarekin, gero ni letrekin saiatzen dana nahi zentzu bat ematen eta danok bide bat hor dut. Argazkiak lokala esan lur foto egin du? Gure idea da Pletora diska osoa presentatzea, bertako markantak jotzea, eta gero lehenengo diskatik 3 edo 4 kanta joko ditugu, baina gehien bat Pletora diska erakutsi dugu, eta gu azkenean zuzeneko talde bat konsideratzen dira, asko gustatzen zaigu zuzenean jotzea, eta nik uste taldeak zuzenean indarra duela, eta jendeai animatzea jutea, baina bainik gara,